Bueno, nik bi gaiak estatu ditut, bat osorokorra eta beste bat, azkenean horrekiko alternatiba. Osorokorra da gaur urbilketa bat, gauzko krisiari. Eta gauzko krisiari bizatik da plantatu dut. Gente guztia itxeretun du gauzko krisiari buruz, bat krisiko jintura, ez eta. Krisiko jintura nahi bezan, ba, gauzko krisia daukan akumulazioko gaur gizartan dagoen akumulazioako edo metaketarako sistemari krisia. Aztertzen dute guztio, krisi finantzarioa. Eta krisi finantzario hori lotzen dituzte beste gauzarekin. Hortik aparte, nik nire ustez, nire usteak, zientifikoa hau, izaten bagara, zientifiko bagara, aztertu behar ditugu zer dago gizartean, ze krisia reala dago. Eta dago beste gizartea, gustatu egiten da beste krisiarekin, eta ia inorez duen egiten krisi, beste krisi hori buruz, eta da krisi multiplea. Orduan, pasatatu behar dut alde bat ikrisi finanziario edo krisi finanziario hori inguruan dagoen jarazoak, pentatu behar ditut. Gero krisi multiplea bitartez ikuspegi orokor bat, testu inguru bat ikusiko dugu. Eta gero horrekiko hipotesis bat, horrekiko izan daiteken aukera, gero plataforma, esate bat erako. Eta horterako nire ikusten dut gure gizartean aurkitu behar dugula, gure historian egundako garapen komunitario, horregatik garapen komunitario bat. Izengo da, irugaren ere nori, ero, ez dakit bigarren irugaren ere nori, baina eskema hori da. Eta labur bilduz, ikusten dut hemen, dudala neiko filmina narei, probable, que interesatu bat zaudete pasatuko dizue filminak. Bueno, lehenengo, krisi aztertzeko, krisi konjuntural aztertzeko, konparaketa bat egin behar dugu. Konparaketa hori da, azkenean, 29ko krisia eta 2008ko krisia inartean. 29ko krisia badakitzue, azkenean diote izan dela gure kapitalismoen historien krisia hundiena, hori izaten dute ezetz gaurko krisia dela, kapitalismoen historian ezagututako krisia hundiena. Gaurko krisia dela. Baina, 29ko krisia, azkenean, gure gogoetan, gure memorian dagoen krisi handien zen da. Eta gainera ondorio larriak. Zaten dute, ia ditu egeienak zaten dute, azkenean hori soluzionatu gabe genetu zela. Eta krisi, 29ko krisiaren soluzio izan zela, bigarren guda mundial mundialaren bitarrez. Ondorio lartzak, ondorio ikaragarriak okidituen krisia da. Hortik aparte, beste ondorio baita ezagutu ditugu eta baita ere, neko gogorra, esate batelako fascismoa. Espainian, Italian eta Bresikia, Alemanian ezagutako sistema fascista. Eta horrekin loturiko bigarren guda mundiala. Orduan, krisia kauza zerri bada. Ez bakare krisia langabetuak egiten ditulako, bortikoa eta horregatik baita ere, baina krisia oso zerri bada ondorio larria gutxin ditulako. Eta horrek konfonketa zaila gutxin ditulako. Eta zentzu horretan konparaketa bat egiten badugu, esan dezakegu, eta beratxeko krisia, azpikontzumoren krisia dela. Hemen polarizu sozialen gartxo ikusten dugu estatu batu eta. Gara horretan esaten zen, hiru eren zeudela, estatu batu bat. Eunetik bata, zaukala errentaren erena. Eunetik beratzea, zaukala beste errentaren erena. Eta gelditzen zen eunetik laro getabarra, zaukatela gelditzen zen beste erena. Orduan, polarizazio hori, esan izan kasualitatez, polarizazio horren oinarrian dago kapital eta lanaren arteko gatazka. Eta ondorio izan da kapitalaren arteko gizarte soziala, edo egitura soziala. Hogeita beratzeko krisian ikusten dugu soldata basuen sistema, horren ondorioa. Eta produktibitate oso hundia, produzioen aldetik, produktibitatearen aldetik, askundea hundia dira. Eta aderantziz, konsumoren aldetik, familien konsumoren aldetik, hor askunde txikia. Soldata basuen ezarretako sistema, eta lantresnen produktibitate gero eta hundiagoa. Orduan, hogeita baliatzeko krisia, gainekoizpunaren krisia, superproduzioaren krisia. Eta superproduzioaren krisia handia horren ondorioa. Gaur, udalik gabeko gainera,
ikusten dugu beste horrekin batera ikusten dugu beste elementua. Hor ezeuen rekursuaren falta, rekursuen gabezia. Efectos. Ahí voy. Hogeita beratxe hipokrisian, azkenean, ez zeuden errekursuaren arazo. Petrolio oso merkea zen, eta baita ere materia primo ugari zen. Eta zegoen, horren kezka, zegoen, Horrekin batera daukago uzatze baterako programa bestelakoa zen. Uztak erre egiten zituzten ekasakien. Erre egiten zituzten eta baita ere zenbat materia prime baita ere ezagatu egiten zituzten prezioa jauzi egin zirela. Eta beste egoera zen, azkenen egoera beste ikurrak zaukaten, beste marka zaukan egoera hori. Eta parte hartze publikoaren urkologikoa ekonomikoa. Ezagutzaren aldetik, danok zeukaten zintza ekonomikoa bat zegoen gauza bat ezatu. Eta zentzu horretan zintza ekonomikoa ziona zuzen, azkenean merkatua mekanismo perfektua da. Merkatuaren gainean inor ez da sakuean. Merkatuaren barnean interbentzioa zentzu gabekoa da. Eta gainera kaltegarria. Merkatua mekanismo perfektua da, eta merkatuaren desoreka agertzen diranean, konpondu behar dira merkatuaren logikaren bitartez, pazientzia dukiz eta merkatuari denbora emanez. Hori zen kuskat horko filosofia osoa. Bagaik badakigu garai horretan, zeta bat erako, zubi bat asunean, eta bazegoen beste esperientzia bat, marxistek egindako beste ikuspegi batekin, baina, azkenean hori ziren etzaiak, eta Mendebaleko ekonomilarien artean horren aurkako filosofia amankomuna dano horrela pentsatzen zuten kenduz Keynes ekonomilari batek nola Keynes zuten zuen ez da posible esate baterako merkatu gogo krisia superproduzioaren krisia da eta eskaria egotzeko merkatua ez da mekanismo logikoa eta nekoa eta hor estatuaren intervenzioa da eta estatuaren intervenzioa gauzatzen ez den linea, ez da konpontzen dagoera. Horz dago egoera. Bueno, gauko krisia zertzen badugu, beste elementua dugu. Alde batetik, gauko krisian, azpikontzumoren krisia. Zerte batreko estatuatuetako egoera soziala zertzen badugu, dano daude adoz esateko gauzala. Eta beratzean zeuden polarizazio soziala, gaur baino txikiagoa da. Gaur esaten dute estatuatuetan, populazioaren eguneti bat errentaren jardia. Eta, hola, gutxi gora bera, bestiak jarretzen dutela Euskal Logika horret. Orduan, zentzu horretan polarizazio handiagoa da, eta nahiz eta hogeita berguzbel beste krisian, hogeita beratxeko krisian aplikatu New Deal hori, New Deal da, keynesianismoan oinarritutako inbertsio erraldoi bat estatu batu enbarnean. Eta horren bitartez, estatu batuetan gauzatu zuten esfera sozial bat, susituarekin eta horrekin oinarritu zuten esfera sozial handi bat. Nahiz eta horrela izan, azkenean neoliberalismoaren garaian, azkenean gogoetan urtetan, ezabatu egin dugu, ero hor New Deal emandako elemento garantitxunak. Orduan, daukagun polarizazio soziala estatu batuetan, da, hogeita beratxe krisia baino dela. Eta beste elementua daude, zate bat erako beste elementu berriak. Hor daukagu, azpiko, baita ere superproduzioaren krisia da, gaur egun daukaguna. Baina superproduzioaren krisia ez estatu batuaren mailan, ero nazio industrializatuen mailan. Baizik eta beste fenomeno berri bat daukagu, eta da gaur egun globalizazioaren izenarekin hartzen dugun planeta. Eta globalizazioaren izenarekin hartzen dugun planetan daukagu bienen. Produktibitatearen aldetik, 2008 eta 2007, daukagun krisien hasiera, hor daukagu Alemaniako enpresen teknologia. Zugarrezko produktibitatea. Eta kontsumoren aldetik, soldataren aldetik, mundu mailan ikusita, perleen estuarioan Txinan daukagun soldata. Eta betzuen, zate baterako, egunero dolar bat egunero. Eta hori da, biok sarturik, hemen dagoen superproduzioaren krisia
Sistema globalizatu horretan asko zondiago da. Lehen baino, hogeita beratxeko krisian baino, asko zondiago da. Eta daukago beste elemento agrabeagoak. Eta da petrolio izan. Petrolioaren eta lehen baien agortze prozesua. Agortze historikoa. Eta horretak garen arazoa, horren dira izan. Baina problema hundia dago. Bada, bai, ni pentsatu da plantatu ditu baita ere, zenbat elementu optimista. Optimista direna esaten dute bai, baina ikesin dugu. Keynesianismoaren ondorio ikesin dugu. Eta gaur egun badakigu, esate baterako, merkatua da ez dela mekanismo perfecto hori, eta merkatuaren, merkatuari bakarrak itxitxia, dala azkenean salvajada bat. Hori badakigu. Eta ikesin dugu hori. Eta baita ere ikesin dugu, ordu mundu mailako errazioan egiteko, handi gehiago daukagu. Eta nazioarteko maila daukago aukera eta posibilitateak azkenean estatu elkartzen dira soluzio bide baten soluzio bidea aurkitzeko. Eta lehen ezagun hori. Lehen nazio estatuen arteko gerra, ero lehen, ekonomiko, soziala, politiko eta militarra daukago. Horein daukago beste jarrera. Eta baita ere, adimen kolektibo eta nazioarteko presioa hobeto funtzionatzen dute gaur egun. Hori kuestionagarria da. Baina hori dira esate baterako elemento positiboak dago aztertzaile irakurtera positiboak egin dutenek hori esaten dute. Hene keynesia logikaren onartzen baina hundia hoa. Orduan, dana ez da negatibo zentzu horretan. Baina egoera grabea hoa da. Objetiboki egoera grabea hoa da. Bueno. Hemen azkenengo berrogei urtetan ezagutakoa da prozesu bat. Nun, hogeita hamar hamarkadan garaian gauzatzen da prozesu hori. Nun, mendebaleko gizartean, inbertitzeko aukera, gero eta inbertitzeko aukeren errentagarritasunaren espektatibak, gero eta txikiago dira. Gero eta txikiago dira, eta orduan, enpresaren etekinak, gero eta gutxiago inbertitzen dira. Zerati, espektatibak, euskar, errentagarritasun espektatibak gero eta txikiago dira, eta gero eta gehiago kapital horiek baten dira espekulazioa. Eta espekulazioa nahi dugu nahi gehiago esan finanzazioaren arazoa. Finanzazioa, ez eta baterako, kapital hori doa burtza azioak erosteko, eskulazioak esaltzeko, edo dibizien merkatura, monetaz berdinarekin euskar egiteko, eta sistema hori arrazoia politika fiskal interesetaz, enpresen egoera, zurrumburruen arabera, eta jakomia banko kreditutik datorren klei mailegoa dira, pentsio fondoak, inbertsio fondoak, baita ere enpresen etekinak, eta hori eta mobilizatzen dira gero eta gehiago. Baina gero eta gehiago mobilizatzen den sistema hori, gero eta handiagoa bilutuko da. Eta, gero, eta ez da hori aleterakoan, kantatuko dugu adibide batzuk, baina jakin behar dugu esate baterako azkenean errealitate espekulatibo hori ekonomia erreala baino asko zaundiago da. Eta asko zaundiago dala, asko zaundiago egin dala, esaten dugunean, ikaragarri hundia izan da. Ikaragarri hundia da. Esan behar dugu esate baterako ekonomia erreala baino igual egun bilera hundiago da. Eta orduan zen edo ez, azkenean, kapitalen fluxua esertzen dugunean, kapitalen fluxuan bakarrik estaltzen dute ekonomia real osoa, kapitalen fluxuan egunetik laro eta masortzi gutxienez ekonomia erratik kanpo dagoela. Eta egunetik bi soli estaltzen dute eta ekonomia reala. Orduan, egoera zentzatetan, beretan eskalaria da. Eta beste. Eta sistema finantzarioa, ero burbuia, ero espekulazioa, ez du aberastasuna sortzen. Kapitalismo produktiboa, kapitalismo sortzen du aberastasun berriak. Beste gauza da, nola banatzen da, zentzuk erabakitzen dute, eta beste gauza da. Baina sortzen du aberastasun berriak, hau ez. Hemen ez da sortzen ezeres. Baina dominatzen dute gizarte osoa eta funtzionamendu osoa. Eta askundi egiteko mekanismoa finanzializazioa, espekulazioa. Orduan hori da, marka, gaurko, kristian, gauzatutako, askundiaren sistema. Kristiaren hasiera, nola gauzatzen da kristia? Ba, bi elementu, eta nahiko harien pasatu ere dute, dukuminan bestela.
bi elementu musiatu behar dugu. Bada, milenio berdiraren hasieran, tontan modan dauden enpresak, informatikan eta telekomunikabideen dauden enpresa horiek, azkenean porrot egiten dute, hor burtza, lehenetzaren baitatzen dute, hor baitala negozio segurua, eta kapitala guztia gorra dikoazte, eta horren hasiak gora eta gora dikoazte, eta bat batean, izugarriko jauziak dira. Mesfidantza galdu ikusten dute elementu arraro batzuk, eta mesfidantzaren ondorioz, mesfidantza sortu egiten danean, hasitzen dira batzuk saltzen, hasitzen dituzte saltzen bilakzioa, hasioa, bestia jarraitzen eta olatu bat gauzatzen da, eta izugarriko jauziak dira. Eta hor daukagu infresin jauan faun eta zetakite ekonomia eta teknologia berriarekin lotutako enpresak jauze egiten dira, eta ez uste hundia hartzen dute. Eta krisia eta da, pentsatuz, azken teknologia berrietan oinarritutako industria eta ekonomia hor zera etorkizun berria eta hori etorkizun segurua gainera, eta hori jauzte egiten denean, ez uste badago eta buskate emengo herri industrializatutako burgesiak urturik hartzen dira. Eta beste elementua daukagu atentatua. Atentatua torri birkien arteko atentatua. Eta torri birkien arteko atentatua desorekatu egiten du estatu batzuetako gizartea. Bereziki, estatu batzuetako ordena. Eta bilurra dauko, daukak esate baterako, haber, atentatua eroskian eta teknologiaren guztia krisiarekin puzka batera gauzatzen den potez horretan, ea, eta atentatua din batera, ea, recesio bat gauzatzen dut. Eta hori ekiditzeko txorrota monetarioa zabaltzen dute, grifo monetarioa zabaltzen dute. Eta moneta pilio bat, eta diru pilio bat, kredito pilio bat, estatu batuetan, buskate, izartzen egira, interestaza oso txikiarekin banatzen dituzte. Eta interestaza eta zine txorrota monetario hori etxe bizitzaren sektorera pasatuko da. Ondorioz jende guztia, ikiko daukera erosteko etxe bizitza barria, etxe bizitza daukatzen jendea, bigarren etxe bizitza erosteko, konsideratuta dago momentu horretan erostako etxe bizitzen egunetik 50 direla, esate batrako, behar ezin etxe bizitzak, erosita saltzeko horrez, espekulazio egiteko etxe bizitza horrekin. Eta izugarrizko negozioa da, zekaten izkaria handia sortzen da, eta izkaria era handia horren ondorioz, etxe bizitzaren prezioak ero eta handiagoa dira. Bost urteetan bikustu egiten da etxe bizitzen prezio. Eta gora dira. Orduan, negozio segura.